Bueno, beti pentsatzen dut, emakumeak oso, zoragarriak gea, eta azkenean, hanbatasuna etorri zenean, azkenean pentsatu non, ja momentu da, bultzatzeko pentsatzen dudan ideia, eta pentsatzen non oso importantea dela guk aktibatzeko eta jarraitzeko, eta batez ere gure gizarteko txokoa bilatzeko guk euk lan egin behar genula. Orduan, okurritu zitzaidan liburu bat idaztea, eta burutu zitzaidan baita egitea korto bat. Zergatik, korto bat aurkezten badet liburuaren aurkezpenan, jendeak ikusiko luke beste gauza ezberdina, eta gainera sentituko du pixkat empatia bilatzeko. Batez ere, nire helburua lortzeko. Eta zer da? Esan dizudana, pixkat aktibatzea emakumeei. Daukagu beste gauzak edo beste indarra barrutikan, eta azkenean behar duzu pertsona batek zure atxetikan esatea, zuk konturatzeko. Orduan, azken finean, hoi da nire mezua. Pixkat emakumeen motivazioak eta gaitasunak atera, eta goen artean baita komentatzea, importantena eta geratzea gu sentitun duguna eta ze egin nahi duguna gure bizitzakin. Gainera ez da bakarrik liburua egin, baizik eta pentsatzea liburu baten bidez lagundu diezaiokezue beste pertsonei edo emakumei, niretzat zen zoragarria. Orduan, azkenean buru belarri edo zein momentutan lan egiteko. Eta azkenean, izan da odisea bat azkenean, baina orain arte eman didana aurkeztu gabe, izan da izugarria olako bidaia berezia bai.